gure ordenagailuko ezaugarriak. Plaka basea BCS Elite Group P455ADX Plus bat da. Socket 478 bat dauke Intel Pentium 4 soportatzeko, Celeron prozesarodera. Bata GP4 slot dauke eta 5 PCI. Gero alimentazio iturria. 220 voltiokoa da. AT Intel from Factor ATX 12 voltiokoa. Eta 40 hertzioko 4 amperiokoa eta 40 hertzioko voltajea dauke. Disko gogorra Seagate Barracuda bat da, eta 5 modelokoa, hemen txaukeu 60 gigakoa. Seagate hemen ikusetak dugu. Gero RAM memoria, PCI 128 SD RAM 64 megakoa da, 512 megakoa da. Lau slot ditu plaka honek, baina bakarrik bat erabeltzenek dala funtzionatzen duena. Gero txartelo grafikoa, hemen txaukeu, hauzea. MM400F bat, IP64M modeloa da. Ez du aurkitu bere fabrikantea, baina beno. Soinu txartela, hemen txaukeu, soinu txartela hauxe da. GT4810 bat da, Windows 2000, Windows 95, Windows 98, Windows ME eta Windows XP kompatiblea dena. Sare txartela, soinu txartelaren atzealdean daukeu. Hemen ikusetakegu, hauxe da soinu txartela eta hauxe da sare txartela. GTSFC 405 LS bat da. Eta gero daukeu disketera, DVD lektorea, hemen txaukeula. LG 45 bider txaron, 45 bider max bat da. Hemen txaukeu, sarrerak, botoiak.